Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Esaiozu euriari berriz ez jauzteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, teitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaudet bere argia ikusteko irrifarrez. Gaurkoan berara hurbildu gara, gurekin Ane Bergara Artieda dugu. Futbolaria izandakoa lehenengo mailan, ez da, Ane, zer moduz? Bai, egunon, ongi, primeran, hementxe. Hasteko eta behin, aurkeztu zazuzuk zure burua. Ba, ni nire burua pertsona serioa, baina nire gauzetarako, osea, behar dudanean serioa izan, baina bertzelare bai alaitasun puntu bat daukat. Eta, bueno, osea, nahiko zehatza eta exigentea nire buruarekin. Nun sortua? Hemen, beran sortuen, bueno, nire ama hemen beratarra da, eta hemen eman ditu nire lehenengo urteak. Nungo egiten duzu zure burua? Hemengoa egiten dut, naiz eta alde batetik bertzera ibili naizen nire bizitzan zehar, hemengoa egiten dut nire burua. Harritzeko modukoa bada ere, zein da zure aurretako lehen oroitzapena? Lehen oroitzapen garbiren bat, oza, garbi asko ez daukat, baina nire aizpekin eta nire lengusuekin jolasten, aizpekin noizean behin burrukan ere bai. Ni txikiena naiz, baina bueno, beraiekin ongi eramin naiz, oraino beto, txikitan baino, eta bueno, nire lengusuekin futbolean jolasten eta kalean futbolean jolasten egunero ematen nun. Beraz, zetan jolasten zinen, kalean zinenean? Normalean futbolian, gero lagunekin ere bai beste gauzetan jolasten nintzen, bai liburutegian ematen genituen ordua haunitz, ez ikasten haunitzetan, baina bueno, azkenean lekua gelditzeko tokia hori zen eta horre ematen genituen ordua haunitz. Bihurria edo txintxoa? Bihurri xamarra izan naiz txikitatik eta nahiko mugituare bai. Anekdotaren bat kontatzeko alduzu? Anekdota, hori nire aizpekin naiz eta ni txikiena izan, nahiko esku lasaia nuen, eta, bueno, lasaia edo abila, eta orduan berak lehengo gunean solasten berarekin errantzian. Jo, sartzen nintzen komunian, eta bainera barruan, pestilloarekin nengo, baina bainera barruan sartzen nintzen, zuk ez jotzeko edo zutaz beldur nengoela, hor ongi salbo nengo. Bihurria orduan. Bihurria. Eta eskola garaiak ere nola oroitzen dituzu? Txuri beltzean? Koloretan? Koloretan, alaitasunez eta pozik. Ni beti saiatu naiz, dauden oztopak daudela, alaitasun puntu bat ateatzen bizitzari, eta horrela bizitza niretzako hobeto bizitzen da, alaitasun puntu batekin. Eta beti ongo dira gauza txuri beltzagoak, baina beti hori saiatzen naiz alde batera uzten eta alde positiboak ateatzen dizkiot gauzari. Hemen beran egin zenituen urte horiek? Bai, lehenengo urteak hemen beran egin nituen, futbola dela eta han hemenka ibili naiz, eta 16 urteetan Iruña aldera jo nuen. Txikia zinenean eskolan ere, kirolak praktikatuko zenituen, futbolaz aparte beste kirolen bat gustoko? Bai, ikustea gustatzen zaizkit kirol guztiak ikuste ditut, bai futbola, saskibaloia, harriak jasotzen, sokatira, igeriketa, olimpiadak dienean niretzat gaixotasun bat bezala da kirola ikustea. Eta gero praktikatzea, bai praktikatut bai eskupilota, atletismoa, eskubaloia, saskibaloia eta igeriketa. Txikitan praktikatzen dituen bai igeriketa eta futbola, eta iritsi izan momentu bat erabakia hartu behar izan nuena, eta futbolarekin gelditu nintzen. Eta lagunen artean, kalean, zertan ibiltzen zineten hemen beran?
Hori, bihurrikeriak egiten. Bihurrikeri desiente egiten genituen, gero txikitan ere bai musika pixkat egin dut, bai akordeoia eta bai pianoa jo dut, baina bueno, etzen ere doai nagusienetakoa, baina bueno, txikia zeanian gauza honitz egiten dituzu eta horretakoak musika ere bai, baina bueno, alde batera utzi dut eta ja ez naiz oso abila, oso trebea ez naiz. Eta onditzerekin zer izan nahi zenuen? Nik uste ez neukala helmuga edo finkatu bat, azkenian beti bezala urtez urte joan naiz ikusten, momentua bizitzen, eta bai futbolan jolastea gustatuko litzaidake, eta txikitatik futbola izan dut nire muga edo helburu gisa, baina ez neukan lanbide finko bat txikitatik iritsiko da, eta pentsatuko dut momentuan, beti hori izan da nire pentsamendua. Eta haurtzaroari dagokionez esandako guztia, baina gaztaroaz ere hitz egingo dugu. Zer ikasi zenuen zure gazte garaietan? Bai magisteritza eta bai IBEF ikasi ditut, beti garbi izan dut futbolaz gain ikasketak ateako nindutela ni aurrera, eta futbolaz gain gero beste bizitza bat izango nuela, eta hasi nintzen IBEF ikasten, eta gero aukera izan nuen distantziaz magisteritza ikasteko. Eta hori azkenian garbi neukan ikasi behar nuela, eta hori, gero duela gutxi fisioterapia ikasten hasi nintzen, baina fisioterapia karrera beti hasten dudala. Urrengo urtean nire bizitzan aldaketak daude, eta ezin izan dut jarraitu, baina bi karrera izan da, ez da bizi edo hiltzeko karrera bat, gustatzen zaidalako hasi dut, eta momentuan alde batera utzi dut, baina etorkizunean zeinek daki. Magisteritza eta fisioa bokazioz edo hala beharrez? Nik bokazioz esango nuke, hasieran IBEF egin nuen, azkenian IBEF kirolarekin erlazionatutako karrera da, eta bokazioz egin dut dena, eta magisteritza nik ere bai bokazioz esango nuke, azkenian aurrak haunitz gustatzen zaizkit, eta aurren mundua, eta nire ibilbidean lagundu diaten pertsona asko daude, eta niri gustatuko litzaidake etorkizuneko aurren ibilbidean laguntzea eta aurrera pausoak ematen horronduan esku bat eduki ahal izatea. Eta nola konpaginatzen zenituen ikasketak eta futbola? Azkenean nik futbolean jolastut gustatzen zaidalako, eta azkenean argi izan dut beti gustatzen zaizkidan gauzak egingo ditu dala, edo egin behar ditu dala. Eta azkenean gauza asko alde batera utzi behar dira, bai lagunak, bai familia, 16 urterekin etxetik joan nintzen. Eta, bere denbora antolatu behar da, goizetan ikastera joaten nintzen, gero etxeko lanak edo dela denakoa egin, eta gero futbolean entrenamenduak. Eta, antolakuntza gauza da, eta nahi duzulako gauzak egitea, ez behartuta. Zenbat urterekin jarri zinen etxetik kanpo bizitzen esan diazu 16 urterekin, baina gero bueltatu zinen etxera edo geroztik kanpoan izan zara beti? 16 urterekin joan nintzen Iruñara, bertan residentzia batian bizi nintzen, eta hortik aurrera, gero 6 urte eman nituen Bartzelonan, pisu batean, ja etzen residentzia, taldekideekin gehienetan, pisuz pisu aldatuz joan naiz, baina gehienetan taldekideekin, batzutan ni bakarrik ere bai. Eta gero Realera bueltatu nintzenean, 4 urte eman nituen etxean, gurasoekin. Bueltatu zinen. Bai, gaztearoak edo txikitako gauzak berreskuratzen edo egin ezin ditudan gauzak egiten. Eta gero joan nintzen berriz ere bai Bartzelonara, eta bertan berriz pisuan, eta atletiken ere bai pisuan bizi izan naiz Bilbon, eta bueltatu naiz etxera. Beraz, nomada izan zara beti edo gustatu izan zaizu leku berean bizitzea? Hala beharrez nomada izan naiz. Azkenean naiz eta gustatuko litzaidake etxean edo herrian bizitzea, baina ezin izan dut. Baina, nomada izan naiz eta ez naiz damutzen izandako biziarekin. Eta kirolaz aparte, zure isialdian zer egiten zenuen? Hobiren bat? Kirola. Kirola eta kirola. Isialdian kirola egiten nuen, gurasoekin joaten nintzen alde batetik bestera, baina niri batez ere gustatzen zitzaidana zen kirola egitea, bai futbola, bai saskibaloia, igeriketa. Eta, udatan izaten nuen hilabete bateko deskantsua, 3 aste edo horrela, eta horre ere bai gustatzen zitzaidan lasai egotea. Txikitatik oporretan joan gara Benidorrera,
eta bertan egoten itzan lasai ederrean eta pakian merezitako deskantsua jasotzen. Adina itzinera joan ala, uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Bai, noski. Azkenian ni orain arte nire bizitza futbola izan da, eta 15 urte eman ditut futbolean jolasten, eta futbola zen nire eguneko bizitza, baina orain noski futbola utzi dudala nire ikuspuntua, eta orain ja futbola bigarren puntu batea pasa da. Oain lesionatuta nago, ondo pasatzeko jolasten nuen, baina oain ez dakat rekuperatzeko prisarik. Bere garaian prisa izango nuke rekuperatzeko, baina oain ja ez dakat prisarik. Nahi dudana da ondo jartzean, ere osasuna behiratzea, eta gero etorriko da. Jolasten badut berriz, jolastuko naiz. Ez badut jolasten, ez naiz jolastuko, baina ikuspuntu aldatu da, eta oain ere prioridadiak beste batzuk dira. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zuk itxu zaudet bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Nola sortu zen zutan futbolaria izateko grina, kontzientzia edo gogoa? Azkenian txikitatik gustatu zaizkit kirolak pila bat, eta betidanik kirol pila praktikatu dut, eta kirolen artean gehien gustatzen zitzaidana futbola zen. Nire familian ez zegoen futbolaririk, ez nire aizpak, ez gurasoak, baina nauzkan lehengusuak, eta lehengusuekin oso harreman elkarra gertua genuen, eta orduan ikuste hortik aurrera futbola aukeratu nuen, eta momentuz ez naiz damutzen. Beraz, gogora ekarri ditzagun zure hasierak futbolean, ez? Nola oroitzen dituzu? Agitzongi, egiarran beti futbolean, bai ikastolan eta bai kalian beti jolasten un futbolian. Eta irripar batekin gogoratzen ditut, eta oso oroitzapen onak dauzkat bai lehengusuekin, bai lagunekin jolasten nuenean, eta bai futbolean talde batean hasi nintzen nian. Zenbat urterekin hasi zinen jolasten? Talde batian errango nun 9 urterekin edo horrela hasi nintzenean, baina lehenagotik ikastolan eta leku guztietan jolasten nuen, baina talde batian hemen beran hasi nintzen, baina ez zegoen talderik oraindik. Baina hasi nintzen beran, eta gero egin dituen aldaketa pila bat, eta baina azalduko ditugunak. Beraz, kronologikoki azaldu diguzu, zeintzuk izan ziren, zein izan zen zure ibilbidea, ez, futbolean? Bai, erran bezala hasi nintzen hemen beran, eta nola, ez zegoen talderik futbolean jolastu ahal izateko, edo partiduak jolastu ahal izateko astebururo, nik nahi nuna ziren partidua jolastu. Eta orduan ikastolan, Gwendalek, eta bere gurasoak errantziaten Gwendal, etortzen da Hendaiara jolastera, nahi baduzu berarekin jolastu eta berarekin gurekin egin bidaioiek egiten alditu zutan ikaran primeran. Orduan joan nintzen Hendaiara, Englantins taldean, eta bertan denak ziren mutilak, eta ni nintzen eskabakarra. Orduan 4 urtez eman nunan Englantinsen, bertan kointzitu nun, Gwendalekin, eta gero ere bai lehenengo mailako David Zurutuzarekin. Egon ginen urtenen bat kointzitu nun berarekin jolasten, eta gero ja herrira jolastera aukera izan nuenean, ez nun pentsatu, eta bueltatu nintzen herrira, eta gure txokoan hasi nintzen. Zenbat urterekin izan zen guzti hori? Gure txokoan hasi nintzen 14rekin edo horrela, 13rekin urteak atzera bota, 8-9 urterekin hasi nintzen Hendaiara joaten ja futbolean jolastera. Beraz, gurasoen papera eta familiaren papera garrantzitsua urte horietan, ez? Zurekin ibili izango ziren, edo nola planteatzen zenuen hori, ez? Bidaiak egitarena, joan etorriak? Bai, azkenean gurasoak nik hartu ditudan erabaki guztiak defendatu dituzte eta horregondu dire, eta azkenean bai futbolean, bai iriketa egiten nuenean, ibiltzen zirenan hemenka, nerien ematen edo behar nuena ematen. Eta orduan familiaren papera oso garrantzitsua izan zen, momentu horietan nik nahi nuena egin ahal izateko. Eta kontatu diguzu hasierako kronologikoki zure ibilbidea, eta nola jarraitu zenuen? Zeintzuk izan ziren pausu horiek? Gero gure txokoara etorri nintzen jolastera, lehenengo urtean Hondartzan jolastu genuen, Arean, hemen entrenatzen genuen Belarretan, baina gero Kontxara joaten ginen jolastera asteburutan partiduak.
Eta gero ja hurrengo urtean, haundilekin errango genuen pasa nintzen jolastera, azkenean nesketalen ez zeuden kategoriarik. Eta orduan nik 15 urterekin jolasten nuen, 30 urteko neskekin, eta hemen eman nitu beste 3 urte. Gero ja 16 urterekin suertatu zitzaidan lehenengo mailara joateko edo jolasteko aukera. Eta pentsatuta gero gurasoek animatu zidaten, eta nik hori nahi nuena zen, eta joan nintzen 16 urterekin Iruñara residentzia batera bizitzera. Bertan lagunaken jolastu nituen 2 urtez, eta aldi berean ikasi nuen batxilergoa. Eta hortik aurrera suertatu zitzaidan Bartzelonara joateko aukera, espainolen jolasteko aukera. Orduan berriz ere pentsatu eta pausoa eman espainolera joateko. Eta oso pozik emandako saltuarekin, azkenean bertan lehenengo mailan jolasten jarraitu nuen, eta ikasi dut. Ikasi dut, nire urtean zehar, nire karreran zehar, ikasketak beti nirekin etorri dira. Eta ez dut bakarrik futbolan jolastu, baizik eta ikasi. Gero 6 urtez espainolen jolastuta gero pasan nintzen Realera. Realan bueltatu nintzen etxera, bueltatu nintzen gurasoekin bizitzera, eta Realean 4 urtez jolastu nintzen, eta gero bertze aldaketa bat etorri zen. Realetik berriz ere Bartzelonara, baina kasu honetan Bartzelonan jolasteko. Bertan 2 urte eman nituen, eta ja lehenengo mailan bukatzeko, azken urtean jolastu nuen Atletiken. Aurreko urtean Atletiken jolastu nuen. Eta aurreko urtean ja erabaki nuen futbola uztea, edo bukaeran iritsi zenean erabaki nuen uztea, eta profesionalki futbola utzi nuen. Baina jarri nintzen ere lehengusinarekin jolasten, berak 19 urte dauzka, eta ilusioa egiten zian berarekin jolastea, eta berarire bai nerekin jolastea uste dut ilusioa egiten ziala. Eta orduan berarekin jolastu nahi nuen, eta hasi nintzen, baina hasi eta bigarren partiduan lesionatu naiz, baina pozik emandako pausu guztiekin. Ikusten zaitugu azkenean hankarekin zaudela lesionatuta, haze zorte txarra, zure ibilbide guztian zehar olako sasoiakin ibili eta momentu honetan, ze uste duzu? Bai, azkenean 15 urtetan ez dut inolako lesio larririk izan, ez dute bakuntzarik izan, baina aurten tokatu zait. Suerte txarra izan da, baina azkenean bizitzan kolpeak etortzen die, eta ikasi behar da kolpe horietatik, eta aurrera jarraitu. Pentsatu zergatik ez, aurrera jarraitu eta kolpe hauetatik ikasi. 15 urtez profesionaletan ibilia, nola hartu zenuen momentu hori lehenengo mailan jokatzera joan zinenean, ez? Ze oroitzapenak etortzen zaizkizu burura? Azkenean ilusioz, nik batez ere nahi nuena zen futbolean jolastia, eta azkenean lortu nuen, edo niretzat etzen reto bat edo bezala, izan zen, iritsi zitzaidan eta nik hartuz joan naiz, gauzak hartuz joan naiz. Eta bai egia erran, ikastolan galdetzen zidatenean ametsen bat edo hori, nik erraten nuen futbolaz bizi nahi nuela edo behintzat diru zerbait kobratu nahi nuela. Eta lortu dut, baina nik azkenean ez dut bilatu, joan naiz futbolean jolasten eta iritsi zaidana hartuz joan naiz. Ibilbide guzti honetatik ze momentu berezi azpimarratuko zenuke? Momentu askoz, azkenean bai galtzen duzunean eta bai irabazten duzunean gauza asko ikaste dituzu batez ere, galtzen duzunean beti erraten da, galtzaileek asko ikasten dutela. Baina bai talde batean debutatzen duzunean, Realarekin jolasten duzunean, niretzat Reala izan da txikitatik nire taldia, eta azkenean ilusio egiten dizu kamiseta hori janztea, Euskadiko selekzioa, Espainiako selekzioarekin ere bai jokatzeko aukera izan dut, eta azkenean momentu berezi asko daude, Europako txapeldun izan naiz selekzioarekin, orduan momentu asko daude. Anekdotaren bat kontatzeko? Hau nitz, azkenean ni txikitatik hile motzera mandut, oain luzea daukat, baina txikitatik hile motza daukat. Eta azkenean zelai askotan pentsatzen zuten ni mutila nintzela. Txikitan batez ere, azkenean pentsatzen zuten ni mutila nintzela, baina ez neska bat izan naiz. Eta hori, horrelakoak gertatu zaizkit pila bat, eta gero beti duela urtea asko, emakumea eta futbolaren gauza hori beti atea da.
Hori galdetu behar nizun baita ere, haunitz urtez jokatzen futbolean, eta ze zailtasunak izan dituzu edo ikusi izan dituzu futbol zelaietan emakumezkoen eta gizonezkoen artean? Azkenean komentario itxusi asko aditzen ditugu, edo gain ja igual ezain beste, baina, bueno, azkenean, la mujer, betea fregatzera jun, edo horrelako komentarioak asko aditzen, moain ja ezain beste, baina bere garaian emakumeak kirola egitea edo futbolean jolastea etzen hain ongi onartzen, eta horrelakoak haunitz aditu ditugu, eta bueno, hori azkenean emakumezkoen futbola ez da hainbeste ikusten, futbolaren, mutilezko futbolarekin alderatuz, eta azkenean gure bizitzak ez dira berdinezkoak, profesionalak gea edo profesionalak kontsideratzen gaituzte lehenengo mailara iristentzea, baina ez da ezin dituzu alderatu. Aurrera pausoak ematen ari direla uste duzu? Bai, aurrera pausoak ematen ari dira, baina oraindik asko gehatzen da. Ni hasi nintzenean eta Iruñara joan nintzenean, Nafar gobernuak beka bat eman ziguten, baina gainontzekoa, bekak etzun residentzia guztiak kubritzen eta gainontzekoan ere gurasoek pagatu behar izan zuten. Eta orain dirua kobratzen da futboletik, baina ez ikaragarrizko kantitateak, kobratzen duzu eta konten egon behartzea, lehen etzelako hori gertatzen, baina azkenean gehiago bilatu behar dugu. Emakumezko futboleaz bizi daiteke gaur egun? Gaur egun, badaude, bizitzeko baliabideak daude. Emakume askok ez dugu bizitzen futbolaz, ez dugu aukera hori, baina nik izan dut. Nik urteetan lortu dut futbolaz bizitzea. Egia erran, diru hori momentuko dirua da, ezin dezu aurreztu eta ezin dezu ikaragarrizko etxeak erosi eta horrelakoak, baina nik izan dut lan normal, edozinek izan dezaken lan normaleko sueldo bat izan daiteke. Denek ez dute soldata berdina, leku guztietan gertatzen den bezala, baina bizitzeko aina ematen aldo. Eta gauza asko alde batera utzi behar izan dituzu futbolagatik? Bai, azkenean, nik nire bizitzan zehar bai futbolean eta bai lehen erran bezala ikasi dut. Orduan, nik ez dut faltan bota, futbola gehiegi edo nire bizitza zelako eta ikasketak banekin eraman behar nitula aurrera. Baina azkenean, bai ikasi eta bai futbolarekin ez da zuain beste denbora ez familiarekin egoteko, ez lagunekin egoteko, eta gaztetan zarenean, kanpora ateatzeko edo besta egiteko edo asteburu batean erraten duzu nahi du joan ez dakit ongi pasatzera edo kanpin batera, ezin dezu. Azkenean, astebururo partiduak azu, eta ez da lan bat bezala esate dezula. Asteburu honetan jai eskatu dezaket edo jai daukat, ez, normalian ez da hori gertatzen. Eta azkenean nik ez dut hainbertze faltan bota, ez naizelako ez besta zalia, eta familia urrun egotea faltan bota dut, ni oso etxekoia naizelako, baina azkenean lesioa gertatu zaiden bezala. Gauza txarretaz ikasi behar dugu eta aurrera jarraitu. Esfortzuarekin gauzak beraz lortu daitezke, zure kasua da? Bai, azkenean dena, bizitza guztian zehar esfortzuak egin behar dira eta zuk nahi duzuna lortzeko lehiatu edo burrukatu. Azkenean gauzak ez dira bakarrik iristen eta zuk burrukatu behar duzu nahi dituzun gauzak lortu ahal izateko. Eta hori denoi gertatzen zaigu. Batzuk hobeto edo gogo gehiagorekin egiten dugu besteak baino, baina horrela da eta azkenean jarraitu behar da. Jendearen berotasuna, familia, lagunen eta afizioaren berotasuna jaso izan duzu, beti? Bai, egia erran, berotasun hau jaso dut. Familia lagunak beti lagundu diate edo horregondu dira behar dudan momentuan lagundu ahal izateko edo beraien iritzia edo beraien bultzada eman ahal izateko eta hor hurbilean izan ditut eta beraiek gabe ezin izango nuke egin dudan guztia lortu. Baina, eskertu beharra diet eta oso eskertuta eta poz handia ematen dit denbora guztian hor egon izatia. Poza ere 2017ko hasieran egin zizuten omenaldia, ez da? Hitz egidazu pixka bat hortaz. Bai, azkenean hemen herriko zelaia aldatu zuten eta esan ziaten bere garaian inauguratzen dugunean omenaldi bat egin nahi dizugu eta nik ez nekin nola zen omenaldia, beraiek esan ziaten egun honetan posible duzu ni Bartzelonan nengon, orduan eguna bilatu ahal izateko ezen erraza.
eta egun adostu genuen, partidotxo bat prestatu zuten nesken partidotxo bat, eta gero herritarrek eta lagunek eta familiak omenaldi bat eman ziaten, hemen ikaragarrizko omenaldia izan zen, familia, lagunak, hasierako beraiekin hasi nintzen jokalariak hemen egontzian, kamiseta bat eman ziaten, aurreskua dantzatu, eta oso polita izan zen. Momentu hori polita, eta ondoren 2018 urtean hartu zenuen erabaki sendo bat, ezta? Zein izan da? Futbola profesionalki uztea. Azkenian 15 urte lehenengo mailan eman da gero, azken 2 urteak ez zian oso onak izan, ez nuen asko jolasten, baina niri etzen hori gehien preokupatzen edo hori etzen arazoa baizik eta pertsona. Azkenean futbolariak gara, baina ere bai gea pertsonak. Eta azkenean nik 31 urterekin ez nituen zenbait gauza aguantatu nahi. Azkenean entrenatzaileak aurpegiz etortzea nik eskertzen nuen. Naiz eta momentuan igual erramartzi zuten gauzak edo erabakiak min egin, berdin zait, nik nahiago aurpegiz etortzea eta dagoena azaltzea, eta ez gero bizkarrez joan edo bestelako gauzak eginez, gustoko ez diren gauzak egin. Orduan nik nahiago nun aurpegiz etortzea, ez zitzaizkidan etortzen, ez zidaten inolako sentsazionik ematen, eta esan, mira, nik ez dut gehiago agontu nahi, 15 urte eman ditut lehenengo mailan, eta ja erabakia hartu behar dut, utziko dut futbolean, beste urte baterako kontratuan neukan, eta niretzako oso erraza zen joan, entrenatu, ez banu jolasten ez dut jolasten, diru batera emate dut hilabetean, oso erosoa zen bizi hori, baina ez zen janik nahi nuena. Orduan erabaki nuen uztea, eta ikaragarrizko pausua izan da, baina ondo hartu dut, bizitzan zehar eman dituan pausuak bezala, hau banekin iritsiko zela, lehenago edo beranduago iritsiko zen, eta iritsi da, eta normaltasunez. Normaltasunez etapa berrio, baina ez duzu, esan duzu bezala profesionalez, utzi duzu futbola, baina aipatu jazulen zure lehengusinarekin aritu zarela, ez? Azkenengo hilabete hau eran zehar? Bai, azkenean nik berari erranion, futbola uzten dudanean, zu zauden ekipora joango naiz. Beti Gazten zaudela, bertara joango naiz. Marinot zaudela, bertara joango naiz. Beste talde baten zaudela, bertara joango naiz. Osa, nik nahi nuena zen berarekin jolastea. Eta azkenean hori, erabaki nuen berarekin jolastea, eta hilabete bat eman dut jolasten, bigarren partiduan min egin nuen, eta luzerako daukat, eta orain momentu honetan ez daukat bueltatzeko prisarik. Bueltatzen naiz, ondo, ez banaiz bueltatzen, zorte txarra, pena emango dit berarekin ez gehiago jolastea, baina azkenean bakuntza bat izan dut, lesio importantia izan da, eta ni batez ere orain begitu behar dudana nire osasuna. Egindako ibilbidearen barruko balorazio eskatuko dizut, Ane. Zenolako sentimendu eta sentsazioak ere loratzen zaizkizu? Bake eta harrotasun sentsazioak egiarran. Azkenean 15 urtez egon naiz lehenengo mailean, eta txikitatik amestu dut futbolarekin, eta ez nuen inoiz imaginatu lortutakoa lortuko nuenik. Azkenean talde ezberdinetan jolastu dut, selekzioarekin, eta azkenean bake eta harrotasun hori lortutakoarekin. Hartu ditut erabaki asko bizitzan zehar, eta bere erabaki guztiek bere alderdi onak eta txarrak dituzte, baina hartutako erabakiekin ados nago eta ez nituzke aldatuko atzera egingo banu. Eta orainera bueltatzen baldin bagara, ze proiektutan zabiltza gaur egun? Behin futbola profesionalki utzi dudala, edozin pertsonak bezala, etorkizunean behiratu behar dugu. Nik ikasi dut bai magisteritza eta bai IBF karrerak, eta nire helburua edo hurrengo helburua da oposizioak aprobatzea. Azkenean aurrak asko gustatzen zaizkit, eta aurrekin lan egitea gustatuko litzaidake. Eta etorkizunera begira, nola gustatuko litzaizuke ikustea zure burua, epe labur eta luze batean ere? Hemen herrian bizitzea gustatuko litzaidake, herrian edo herritik inguru, ez oso urruti, eta uztailean nire neskarekin ezkondu nintzen, eta berarekin aurren bat izatea, eta azkenian famili bat sortzea. Na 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 na
Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, nik errango nuke baietz. Aurrera pausoak eman alizateko konprometitu behar geha. Gero bakoitzan erabakia da gehiago edo gutxiago, baina nik uste baietz. Natura zaintzen dugu? Ez behar genuena. Gehiago zaindu beharko genuke. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, oso gustoko. Ezin izan dut nitz bidaiatu, baina bai. Azken bidaia? Gogoratzen dudana hola ondo pasatzeko Mexikora. Eta leku berezi bat balduzu? Leku berezia, niretzako nire herria oso berezia da, eta gero bisitatzea asko gustatuko litzaidake leku asko, baina Estatu Batuak gustatuko litzaidake bisitatzea. Egun bateko ateraldietan zer nahiago duzu? Mendia edo hondartza? Erabaki zaila, hondartza. Herria edo hiria? Herria. Herria handia edo herri txikia? Herri txikitxoa. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, nik uste baietz. Azkenean zure bizitokian eroso balima zaude, bizipoza errazago etorriko da eta errazago lortuko duzu. Mito zalea zara? Ez zamitz. Sukaldari trebea? Nahi baino gutxiago. Gustatzen zait sukaldatzea, baina trebetasuna ez dut oso gordeta dago. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat nire logela. Lasai eta ongi egoteko egoera bat. Zure gorputzarekin edo zuk hartutako erabakiekin bak egotia eta ados egotia. Irakurtzeko liburu bat. Ez naiz oso irakurtzalea, egia esan, ez dut irakurtzen. Filme bat? Txikitatik oso burutan daukat eta asko gustatzen zitzaidan filme bat, Matilda. Abesti bat? Abesti bat, Manolo Garziaren Pájaros de Barro. Kirol bat? Futbola. Kirolari bat? Rafa Nadal. Ze leku du euskarak zure bizitzan, zure egunerokotasunean? Leku handia dauka. Egia erran, eta pena ematen dit, kanpora joan hitzenean hitz egiteko eta solasteko trebetasuna niretzako pertsonalki galdu indut, baina espero dut oain etxera bueltatzearekin berriz berreskuratzea. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua 50 urte barru? Oain dagon bezala ez gustatuko litzaidake txikitako egoera kalean jolastu alizatea, horrelako gauzak eta oain niretzako hori asko galdu da. Gure gurasoetik gurera galdu inda, guk bizitakoetik urrengoetara gehiago galdu da. Baina, azkenian evoluzioa bat da eta horrela da. Beraz, harremanak lantzeko modua, hirietan, herrietan, uste duzu egokiak direla? Ez. Momentu honetan oso harreman hotzak edo superfizialak bizitzen dira. Azkenean mobilak eta informatikak hori emate dizu eta hori da etorkizuna. Zoriontsu izateko errezeta bat? Nahi dezuna lortzeko burrukatzea. Azkenean burrukatu behar da, zuk nahi duzuna lortu alizateko eta horretarako konstantea izan bertzea. Ane Bergara Artieda, 3 hitzetan. Familia edo etxekotasuna, alaitasuna eta konstante edo zehatza izatea bere gauzetan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.